Usurbilgo lurretan Asiar Listorren erlauntza bat dagoen berri jaso duango udaltzaingoak. Foru Aldundiarekin harremanetan jarri eta oso altu dagoenez, sistema berria jarriko dute martxan. Aga luze bat osatu, muturra barrura sartu eta insektizida bota dute. Horrela, erlauntza akabatuko dute eta arriskurik ez badago kendu beharrik ez dute izango. Igual ez dela kenduko, segun un kokatuta dagoen. Eragina baduen herritarren gain edo erlauntzen gain baduen eragina. Horren arabera bai edo ez. Iaz, oso altu zeuden abiei tiro egin zieten, baina hori azken aukeratzatu dute sistema berria erosoa dela ikusita. Hori bai, sistema honekin udalek erantzungo die euren beharrei beti ere Foru Aldundiarekin elkarlanean. Aurten listor asiatiko gutxiago dago izan daiteke, udaberri euritsua izan dugulako, baina baita iaz abiak kentzen egindako lanarengatik ere. Listorren sasoi hasi besterik ez da egin. Abenduan amaituko da eta orduan egingo dira balorazioak. Eta ikusiko da benetan listor kopurua jaitsi ote den edo landako produktu gehienak bezala atzeratu besterik ez den egin.